gorpuaren bila izienen, ba, jendarmen deiba jaso zuten, eta ara azaldu zienen gainaz kotxea azaldu zen jendarmeri baten inguru hortan. Eta jendarmek haitei edo esan zienen bertatik zerbait jaso nahi ote zuen, zerbait personala, ba, igual Jose Mielek bertan utzitako zerbait jaso nahi zon, eta haitei ez zitzaion beste ikokurritu, ba, bolantea kendu zion kotxeari, ez? Eta guk bolante hori ikusten dugu ba, historia honen metafora bezala, ez? Bilaketaren metafora bat, ez? Kotxe baten daun bolante batek, ez? Beti ere kotxen daunen, no, nonbaitia ematen zaitu, ez? Ba, berez zuzeak idatzen duena, baina ba, bolanteak idatzen du kotxea, no, kotxearen norabidea, ez? Baina kotxerik gabeko bolante batek ez zaitu inoa ematen. 40 urte guzti hauetan bolantea etxean egonda, eta nolabait, ba, ez dio inoa eman, ez? Osea, beti bueltak ibili dira, baina du gorpua lortu eta orduan, ba, noraz horretan ibili dira, ez? Porque durante 40 años ha sido una pelea continua de buscar el cadáver. La forma de descansar es teniendo el cadáver. Guretzat hasieratik garrantzi handia zeukan denbora erakustea, ez? Nola familia horretan hasieratik nola pasatu dira segunduak, minutuak, orduak, egunak, urteak, ez? Pasatu dira eta beti itxaropen horrekin, ez? Aber gorpua aurkituko zuten, zer gertatu zen jakitea, dolu prozesu hori itxial izateko ba, gorpu baten beharra behar izaten da, ez? Kaso honetan hori ez da eman. Orduan dolu prozesua guendio irikita dago, itxikabeko prozesua da, ez? Orduan gorpua azalduko balitz, nolabait ba, Etxeberri Alvarez familia ba, atxeden hartuko hartzea hasiko lirateke, ez? Nire ustez, behin gorpua azaltzekin, bueno, ba, jakin beharko genuke baita zergatik, ez? Zergatik zeintzuk eta gero beste kasuak bezala, kaso honek baita lege batekin talka egiten du. Eta da sekretu ofizialaen lege hori, ez? Orduan, hor berez gaur egun ba, aukera egongo litzateke guztia hau argitzeko, ez? Baina bueno, borondate politiko falta antzematen da, ez? Ematen duz ez baino, ezur batzuk izatea zer den. Osea, desagertua da, existitu izan ez baliz bezala. 17 urte nituen nik, Jose Miguel desagertarazi zutenak. Nire bizitzaren ja, bierena baino gehiago badara matzat, Jose Miguel berriz ere gurekin izateko, etxean edukitzeko, joder. Etxeberri Alvarez familia, 40 urte da mazkie, ba, ean seme eta anaien bila, eta, bueno, zenbatea ino luzatu behar da nago, ez? Asunto guzti hau, ez? Nolabait, ba, bigarren indusketa honetan azalduko balitz, nolabait honekin bukau ahalko genuke, ez? Baina azaltzen ez baldin bada ze gertatuko da. Gerra zibileko kontu horrekin bezala, beste 80 urtetan sendi horrek bila jarraitu behar du? Zer, bilaketaren pixua enekok bere semeari pasa behar dio? Osea, ikaragarria da historia guztia, ez? Eska, ziren ez genekin desagertuta zegoenik. Okerren aia pentsatzen hasia ginen, aurrera joan ahala, baina garbi zegoen, ba, desagertuketa bati buruz hitz egiten nahi ginela. Gero kotxea gertu zen, komisaldi baten ondoan, bat Jon Basko Espainolaren zera, bere gain hartu zuen, ba, desagerketa. Hemendik kanpo ateratzen garenean beti oso ondo ulertzen da, ez? Proiektua zein den, familia baten estamina zein den, egon gara Argentinako eta Txileko ekoiztetzekin, eta oso argi ikusten zuten familia Etxeberria Alvarezen historia, bere historia zelare bai, ez? Eta orduan, guk hasieratik argi geneukan ez genuela nahi Euskal Herrirako historia bat kontatu, hori badakigu eta badakigu
kontatuko dugula eta hori erresa zen. Baina hemendik kanpo, ez, Japon batean edo Finlandia batean ze pentsatuko dute horrelako historia bat kontatzen diogunean. Los grupos antiterroristas de Liberación GAL se han atribuido el atentado que costó la vida a dos ciudadanos franceses en la localidad fronteriza de Sidú. Hasta un vaso español, triple A, GAE, ATE, hoy izaten ziren mercenariok, bai zentinako, eskuindar, taldekok eta horrela, baina baita ere, erabili izan zituzten, Marsella eta bueno, Frantziako mafia, baita ere, leno oasen aritutakoak, Txeriz eta horrelaseko jendek eta aldez aurretiken ja bila zeuden bataioen basko espainolean. Etxeberria Alvarezen familiarekiko dagoen elkartasuna hasieratik ikusi dugu. Eta bagenekien crowdfundinga ondo joan behar zala, ez? Jendea oso eskuzabala delako, horrelako historiekin. Harrituta utzi gaitu nola hain epe motzean buelta eman diogula, ez? Orduan, nolabait diru horrekin epe motzera begira zenbait gastuei aurre iteko gai izango gea, baina badare beste gastu batzuk oso importante dienak, ez? Eta horrei bai aurre iteko kopurua luzatu in behar dugu, ahonditu in behar dugu, ez? Kartxiboak oso garestiak dira, Frantziara joan behar geha ikustera, ikusi behar ditugu, topatu behar dituzu, eta orduan gure erronka da orain, artxibo horietara jo, ikusi zer dagoen, ikusi eta ez dauden irudiak topatu eta erakutsi. Gure asmoa, aurten 40. urte urrena izan da, gustako litzaiguke aurten bukatzea pelikula, ez? Bueno, beti ere da gauza bat asko baldintzatzen gaituena eta da bigarren induzketa hori noiz gertatuko den, ez? Baina bueno, nik uste sendiari oantxe bertan importante zaiona da gorpua azaltzea, ba, esandako dolu hori nolabait isteko, ez?